Bueno, nik uste dut organizazio guztietan daudela buruak. Ze gertatzen da, ni politikan bi gauz bereizten ditut. Bata da autoridade izatea, da bestea da podere aukitzea. Eta bakarren batzuk biak lotuta izaten dituzte. Baina horiek bizitza motza izaten dute. Zatik, poderearen aurka beste zerbait ere sortzen da. Orduan, Arzalluz izan da, hasiera-hasieratik ez bakarrik Eusko Alderdi Jeltzalearen aurrean edo bere hauteslegoaren aurrean, nik uste dut orokorrean abertzaletasunaren aurrean ere izan da autoridade bat. Ados egongo zea ala ez, baina bueno, badakizu ez dula borrometan hitz egiten eta badakila, zertaz ari den. Baina poderea ez zuen izan, instituzioetan ez zen egon. Ibarretxe aldiz, ba, nik ikusten dut, izan zela politikan ibilbide luzea, instituzionalki behintzat, ba, Laudioko udalean hasi, independiente bezala hasi zen, gero batzar nagusietatik, gero lehendakari orde, lehendakari izaten da. Da, agintea daukan entzako, Ibarretxearen meritoik handiena izan zen, bestea beste, mintzate politikai dagokionez, ba, ikuspegi politikoa, ideologia, guzti horiek errespetatuta, ikusi zuenean, momentu batean, bai, indarkeria eta arazo politikoa elkar lotuta azaltzen zienean etzeola aurrera pausoik emateik, orduan esan zuen, ba, bereiztu ditzagun batetikan bakegintza eta bestetikan gatazka politikoa. Da nik uste bi alde horiei bultzada bat eman egin ziela. Batak etzun bestea ezestatuko, etzun neutralizatuko, baina bidea ireki bai. Da nik uste hori izan zela Ibarretxearen meritua. Gero zer gertatzen da, ba, garai bakoitzak daukala bere protagonista. Eta Ibarretxek esaten du, ba, nerea honeaino itxi da, ontaraino itxi da. Eta etorkizunean, ba, beste bakarren batzuk jarraitu beharko dute egindako ibilbidea. Beraz, batek autoridadea, beste meritu askoren artean, eta nik uste besteak mugarria jarri zituela. Mugarri batzuk, baina mugarri gaina oso zehatzak eta idatzita daudenak. Eta erreferentzia horiek hortxe gelditzen dira, gero atzatik datorrenak indarduna da beste bide bat, beste pauso batzuk eman bide berean.